sagardo berria. Logeletako sabaiek hitz egingo balute, esan ezetz esan baina berriz egingo nuke. Inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili. Uste dut, 2010, ez 9-10 inguruan izango zen, ni Frantzian egon nintzen Erasmus bat ikasten, eta plan bat egin genuen Frantziako, Kataluniako eta Andorrako jendea, bertako lagun kuadrilla, eta etorri ginen ona aste santuan uste dut izan zala, eta geroztik urtero elkartu gara hemen sagardotegian. Horregatik niretzat badauka esanai berezi bat, ez? Egia da taldea, lotu izan zaiola, ardogintzarekin, ardoaren munduarekin, azkenean bertan daukagun edariakin. Pentsatu behar dugu, edari batek ez diola kendu behar beste bati ez dakan zakit garrantzia, baizik eta nik behintzat ardoa, garagardoa, sagardoa edaten dut, eta zergatik ez. Oraingoz dramak itzali, Hortik dela uste baduzu, ez pentsatu eta segi. inoiz egin dudan bidai luzena, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili edo haizetan, kasko bat buruan eta bionetan, erori naiz erori. Nahita landatu zituen 16-20 bat zuhaitz, eta ni gogoratzen dut 8 urterekin sagarrondoren bat landatu izan dudala, baina aspaldi, baina Jekoran, nik Gasteiztarra naiz, Jekoran asteburuak bertan pasatzen ditut, eta Jekoran adibidez, bai txantxa da, hiritarra naizela, eta ez dakiala hori atxur bat hartzen, eta, baina hirian ere herrikoa naiz, bakizu ez baten ez bestean. Soinean ez daukat isurik, elnazatzu bitartean eskutik. Gaur bihotzak ez dauka izurik, askatu dute eta Benetan ni neu naizena. gu geu garena. Gau soinean